Flora eta Miguel aspaldiko ezagunak badira ere, orain dela 3 urte batu ziren berriro ere, eta une horretan bururatu zitzaien proiektu berri hau gauzatzea. Izan ere, teknika modernoak aprobetxatuz, umei zuzendutako ikuskizun berritzailea egiteko aukera zegoela pentsatu zuten, eta berehala hasi ziren lanean. Dagoeneko ikusgai dagoen ikuskizun hau martxan jartzeko helburuaz. Ikuskizunean, pianoa jotzeaz gain, bestelako instrumentuak ere erabiltzen dituzte, hori bai, eta puntu honetan dago berritasuna. Instrumentu horiek virtualak dira, ordenagailu bidez sortutakoak hain zuzen ere. Orain dela 3 edo 4 urte elkartu ginen Miguel eta biok jotzeko elkarrekin, gu ezagutu genuen kontserbatorioan bertan, pianoa ikasten eta hori guztia, irakasle berarekin. Eta bueno, gero elkartu ginen, urtea pasatuta gero elkartu ginen eta erabaki genuen, egin genezakeen, duo. Elkartu ginen eta hasi ginen duo bezala, izan ere jarraitzen dugu lan honekin, eta gero pentsatu genuen, zergatik ez dugu egiten zerbait interesgarria umeentzat, Gaude sartuta informatika musikalarekin eta teknika berriekin, eta orduan pentsatu genuen, egingo dugu Zensanaren animalien inauteria, orkestra elektronikarako eta bi piano jolentzat, Eta bueno, hasi ginen honetan, eta asmatu genuen, bitin ikuskizun hau, Orduan zertan datza, da benetako karnabala, orkestra batekin izango balitz bezala, gertatzen dena da guk geuk egiten dugula orkestra, Alde bat dago sekuentziatuta noski, eta gero gu jotzen dugu hainbat instrumentuak eta pianoak ere instrumentu virtualekin. Orduan ikuskizunean ikus dezakezu, ez dakiz zenbat kable, ordenagailuak eta hori guztia. Gauza bat argi zeukaten biek, ikuskizuna dinamikoa izan behar zuela, aparteko elementuak integratu behar zituztela, umeak ez aspertzeko. Posiblea da? Nota beratu da? Eta gero, pentsatu genuen izateko pitin interesgarriago edo, pentsatu genuen nola egin umeak ez gelditzeko ordu bete entzuten eta mugitu barik. Orduan, gure ikuskizunean daukagu guztia, pitin antzerkia, lotzen ditugu zenbaki guztiak, testu baten bidez, gero dauzkagu irudiak, Gorka Zaolak egin zituen irudiak, eta gero guk egin genuen montaje bat, PowerPointen bidez, egin genuen montaje bat, irudiak mugitzeko, eta, erakusteko animaliak eta zein animaliak jotzen duen instrumento bakoitzak, Porque azken finean, umeek ez dituzte instrumentuak ikusten, bakarrik bi piano jole, Orduan, haiek jakiteko zein jotzen zuen, antze daukagu irudia. Miguel! Miguel! Zer, noiz? Zergatik? Begirunea galdu duzu. Beno. Ez aldu ikusten jendea dagoela entzuten. Agur dordokak, agur. Ahal izan dutena egin dute. Nola egin ditu erantza dordoke? Txarto, zergatik. Ze astiro, oso astiro. Venga. Baitzak, hau letroa iruditu bazaizu, begiratu, nor datorren hortik.
Etorkizunera begira, bestelako proiektuak gauzatzea aurreikusten dute. Halako ikuskizunak antolatzea zaila dela aitortzen badut ere, ilusioz egiten diete aurrera erronka berriei. Eta denbora lagun, ziur daude lan berria plazaratzea lortuko dutela. Ari galarari egiten Holsten planetetan. Pentsatuta gutxi gora bera, nolakoa izango den ikuskizuna pentsatuta daukagu, nola aurkeztu jendearentzat, baina benetan musika zaila denez eta modernoa denez, egitea, adaptazioa zaila da. Osea, bentsat daukagu urtebete lan eta gero egingo dugu.